edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin. Arratsaldeon guztioi, Frantziako presidente Emmanuel Macron Ensemble aliantzak gehiengo osoa galtzeko arriskua dauka Frantziako Asamblea Nazionalean. Emmanuel Macron, Frantziako presidentearen aldekoak izan dira bozkatuenak legebiltzarrerako hauteskundeetako lehen itzulian Ipar Euskal Herrian, eta napez koalizio ezkertiarreko hautagaiekin lehiatuko dira hurrengo igandean egitekoa den bigarren itzulian. EH-Baik hirugarren postuari eutzi dio eta emaitza ikusgarria lortu du, botoen kopuruan gora egin baitu. Nahiko baikorki, baloratzen dugu, aldiz, bazen esperientza hori bigarren itzulira sailkatzea sekulako gorakada eramanda berritz ere, eta azken urte horietan beti gero eta gorago ibiltzen gira, ezkerreko lehen mugimendua gira hemen Ipar Euskal Herriuntan. Arratsaldeon guztioi, 4 urte eta gero, makina erramintaren bihurtekoaren 31. edizioak ateak ireki ditu gaur. Pandemiaren ondoren 2 urteko atzerapenaren ostean, aurreko edizioak 40.000 bisitari bildu zituen eta antolatzailek aurtengo edizioan kopururi gainditzea espero dute. 120 enpresa erakusketari inguru izango ditu, eta horien artean dago Ibarmia, Gipuzkoako enpresa, eta egoeraren berri eman du Euskadi Irratian. Eta pandemian egia da ezin genula bidaiatu, azokarik ez zegoen, eta danu bezala beste modu batzuk bilatu ditugu, eta horietako batzuk ere gelditu egin dira. Ohitu ingea, denbora guztin dago zer, garraio greba, hornidura falta, prezioak gora, planak egitea ere oso zaila da. Zestakizu zer euki kontutan, ez? Ezin dezu aurre ikusi nolakoa izango da egoera eta ze pauso eman behar dituzun. Aprobetxatu dugula edo ikasi behar dugula azkar, honi egokitzen eta erantzun bat ematen, ze bestela beste batzuk emango dute ezkarrago. Azokan gertatu daiteke operazio batzuk istea, baina gure operazioak lehenotik lantzen dira. Oso arraroa da azoka batean zerbait istea hasieratikan bukaera arte. Gertatu daiteke, bezero batekin baldin bazaude zer isteko, jendeari gustatzen zaio azokan istea, jutea eta azoka aprobetxatzea operazio bat isteko, baina saldu, gauzak hasten dira, operazioak proiektu berriak has daitezke eta agian batzuk sinatzen dituzu. Hemen, 5 egunetan, jende asko ikusten duzu eta jende askorekin eukitzen duzu elkarrizketa tita batean. Makina erremintaren inaugurazio ekitaldian Lakuako lehendakaria izan da, eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa makina erremintaren Europako 3 ekoizle handienen artean dagoela adierazi du. Eta gaineratu du Urkulluk, pandemiaren esperientziak indartuta iritzi dela aurtengo ediziora.
Ahalmen handiko herria gara, manufaktura industria lehiakorra duena, merkatu globalean presente dagoena, eta presentzia hori areagotu nahi duena. Bi urteko hau da horren frogarik argiena. Makina erremintak euskal industriaren DNA osatzen du. Makina erremintan Europako 3 ekoizle handienen artean gaude, eta munduko 9. gara. Gure ekoizpenaren 80% baino gehiago esportatzen dugu, eta sektore honetan kualifikazio handiko 16.000 pertsona baino gehiago egiten du lan. Bien bitartean, Bizkaiko metalgintzaren sindikatuek deituta manifestazio egin dute Barakaldoko Hobeken, makina erramintaren azoka ospatzen ari den tokian. Mobilizazioak eta 3 greba egun iragarri dituzte, hitzarmenaren negoziazioak desblokeatzea eskatzeko. ELA, Comisiones Obreras, LAB, UGT, ESK, USO eta CGT sindikatuak plataforma batean batu ziren, patrolari negoziatu beharreko puntuak helarazteko. Soldata igoerak eta lanaldi murrizketak eskatzen dituzte eta horrez gain berdintasunaren aldeko neurri zehatzak eta neurri bereziak ere galde egin dituzte. Hautzak arrutu zituzten Sagardui Jaurlaritzako osasun sailburuak esandakoak joan den astean, aldaketa natural batez ohartarazi zuen. Osakidetzako osagile faltak erango dituen arazoei aurre egiteko. Segituan erantzun zioten sindikatuek, ELA, LAB, SATSE, Comisiones Obreras, UGT eta ESK joan den ostiralean bildu zen Bilbon eta manifestaziora deitu zuten ekainaren 26 eta 22 ere protestak eta itzialdiak egingo dituzte lehen arretako zentro batzuetan. Bitartean, gaur Gotzone Sagardui Jaurlaritzako osasun sailburuak Onda Bazkan ziurtatu duenez, osakidetzan hurbileko arreta bermatuta dago. Para nada se va a privatizar nada. No entiendo de dónde han salido esas afirmaciones, porque tanto en la atención primaria como en lo que entendemos por especializada, en ninguna de ellas hay ni plan de recortes ni plan de privatización. Seguimos manteniendo una atención primaria en cercanía y seguimos después complementando esa atención con nuestra red de hospitales en Osakidetza públicos. Laudioko gaztetzea ustearen kontra protestan ari zirenei oldartu zaie Ertzaintza. Gaurkoa da iragarria eraikina usteko operazioa eta hala izanik gaztetzeko kideek bertaratzeko deia egin duten goizerako. Nafarroan bestalde frankismoaren urteetako eta trantsizio garaiko lehen urteetako tortura kasuak ikertu ziren, baina azken 40 urtetakoak aztertzea falta zen. Bada, Nafarroako gobernuak hutsune hori betetzeko asmoa du, eta 1979 eta gaur egun bitarteko torturak aztertzeko deialdia adjudikatu du. Bada, EHUko Euskal Kriminologiaren Institutuak egingo du ikerketa, Pako Etxeberriaren gidaritzapean. Bestalde barkatu indarkeria matxistagatik aurkezutako salaketak ia 120 ugaritu dira Hego Euskal Herrian. 2022ko lehen hiruhilekoan,
1906 salaketa aurkeztu dira Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroako auzitegietan. Iazko epe berean baino 314 gehiago. Bestelakoan, sexu askatasuna erabat bermatzeko lege organikoa onartu du Espainiako Kongresuak gehiengoz. Onezpenik gabeko ekintzak bortzaketa gisa hartuko dira eta erreparazioa bermatuko zaie biktimei. Jaione Altuna abokatua. Uste dut asko geundela pizka bat horri itxaroten, ez? Hutsune legalak zeuden, edo behintzat gizarteko egoera desberdinei moldatzen ez zirenak, ez? Eta orduan ikuste dut indarkeria gabeko erasoak ere, nolabait emakumearen kontrako eraso izakeran, lege honek suposatuko du, abusu sexualtzat jotzen zena, hau da indarkeria gabe gauzatutako erasoak, desagertu egiten dira, eta guztia kontsidatuko da eraso sexual moduan, ez? Orduan, aurrera pausu politak, hor, adibidez Manadaren kasuan, izan zen, igual ezagunena, ez, gizarte mailan, eta baina horrelako asko egon dira, eta aurrera pausu polita izango da bai. Hego Euskal Herriko pentsionen mugimenduak bizikleta martxa antolatu du gaurtik ekainaren 25 bitartean. Pentsioduin aldeko kontzientzia pizteko eta ilusioa zabaltzeko. Bestera etorri zareten pentsiodun guztioi, gure mezua indartsuagoa izaten laguntzen duzuelako. Pentsiodunen mugimenduak Euskal Herriari bira emango dion bizikleta martxa antolatu du eta ekainaren 13-tik 25 izango da, hain zuzen 13 etapa eta 700 kilometro baino gehiago egingo ditugu. Ibilgailu elektrikoa da autoindustriaren etorkizuna. 2030ean Energiaren Nazioarteko Agentziak aurreikusten du munduan ibilgailu elektronikoen salmentak 20% baino gehiago izango direla. Energiaren Nazioarteko Agentziaren kalkuluen arabera, egungo politikei eutsiz gero munduan ibilgailu elektrikoen salmentak 20% baino gehiago izango lirateke 2030ean. Eta iragan 2021ean berriz 10% inguru izan ziren. Hala ere klima helburuak betetzeko 100% izan beharko litzatekela uste du. Salmenta gorantz egiten ari badira ere, Europako Batasuneko ibilgailuen 94% dira erregai motordunak. Europar Batasunak helburu gisa jarri du 2030erako 30 milioi ibilgailu elektriko izatea errepidetan, eta 2035etik aurrera salduko dire guztiak isuriri gabekoak izatea. Hori ala iazko salmenta guztien 20%arekin oraindik oso urrun egongo da mendearen erdialderako karbono dioxidoaren isurketa garbien huntsaren helburarekin bat etortzeko beharrezkoa litzateken 160. Hego Euskal Herriko datuei erreparatuz gero, aurten maiatzera arte saldutako 10 ibilgailutatik bat elektrikoa da, 11%, Europar Batasuneko batez besteko 100%. Salmentak 150 ditu dira urtebetean. Orotara 1227 ibilgailu elektriko saldu dira. Jauzia handia da, 2010ean 20 auto baino ez ziren saldu, eta 2016ean 171. Bien bitartean epe laburrean teknologia elektrikoa edatzeko oztopo nagusiak Energiaren Nazioarteko Agentziaren arabera bateriak egiteko ezinbestekoak diren mineralen prezioen igoera eta hornikuntza katearen haustura arazoak dira. Litioa, bateria horien oinarrizko osagaia 2021eko hasieran baino 7 aldiz garestiagoa kotizatzen da orain, eta nikela eta kobaltoa ere izugarri garestitu dira. Testuinguru honetan baskebolt iritsi da. Egoera solidoko bateriak ekoizteko euskal ekimena jarri da abian, 2027an 10 gigawatio orduko edukiera lortzeko helburuarekin. Helburua jarri ditugu, argi dago zer egin behar dugun, eta deskarbonizazio eta trantsizio energetikoari ekiteko badugu tresna bat gehiago. Honen atzean Eusko Jaurlaritza, Iberdrola, CIA Automotive, Enagas, Eitino Energy eta Zik Energi gune daude.
Ildo horretan Euskal Herriko bi ekoizlerik handienak Mercedes eta Volkswagen etorkizunean ibilgailu elektrikoak produzitzeko pausoak ematen ari dira. Mercedesek aurreratu du basketbol egitasmoa babestuko duela. Maiatzarekin berehala eten da kontsumo prezioek martxoan goia jo ostean hasitako apalaldia. Eta inflazio tasa berriz goititu da Hego Euskal Herrian, 8,3%, apirileko 8%tik. Herritarren poltsikoak jada igartzen dutena berretsi dute estadistikek, eta elikagaiek eta erregaiek garestitu dute gehien erosketa saskia. Elikagaiak iaz baino 10,2% garestitu dira salerosiz Hego Euskal Herrian. Azpiko inflazioa gora eta gora ari da, eta 4,5%ra igo da. Argindarraren prezioari dagokionean, bihar sartuko da indarrean Bruselak onartutako salbuespen iberiarra. Horrela, gazaren prezioa mugatuta elektrizitatearena ere jaitsiko da. 15% eta 20% artean marketu. Urtebeteko epea izango du neurriak. Energia prezioen larrialdia baldintzatu da Iberiar Penintzulako salbuespenak asteazken honetan lortu du Europako Batzordaren oniritzia, eta beraz argindarrari urtebeteko topea ezarriko dio Europak. Mekanismoa datorren asteartean sartuko da indarrean, eta astebete barru izango du isla prezioan, asteazkenean. Lehenengo 6 hilabeteetan 40 euroko prezioa izango du megabat orduak, eta gero hilabetero igotzen joango da, 70 eurora iritsi arte. Topea ez da Pedro Sánchez eta Antonio Costa presidenteek eskatutako 30 euroetara jaitsiko, baina kontuan hartuta megabat orduaren prezioa 100 euroen bueltan dagoela orain, neurria faktura jaistea ahalbidetuko du. Espainiako gobernuaren arabera murrizketa 15% eta 20% artekoa izango da. España y Portugal conseguimos la llamada excepción ibérica y muy pronto el Colegio de Comisarios de la Comisión acordará la notificación del mecanismo ibérico de la electricidad, es decir, el tope de los precios al gas que se usa para producir la electricidad. Lo que supondrá una rebaja de entre un 15 y un 20% de los precios de la electricidad para las familias y las empresas de nuestro país. Neurriak edonola baditu muga gehiago. Hasteko ez dira elektrizitate ekoizleen irabaziak ukituko. Jatorrizko proiektuak horrela aurreikusten zuen arren. Hala ere Ursula von der Leyen Europako Batzordeko presidenteak sistemaren erreforma handia eskatu du. Sistema honek jada ez duela funtzionatzen adieraziz. Bruselak azaldu duenez 6.300 milioi euroko kostua izango du Espainiaren kasuan, eta 2.100 eurokoa Portugalen kasuan, gobernu bakoitzak jakinarazitako xehetasunen arabera. Bestalde Teresa Ribera Espainiako trantsizio ekologikoko ministroak dio gasaren muga berdina izango dela Espainian eta Portugalen, eta diseinatu bezala onartu dela. Hay un elemento fundamental que queda recogido en las dos normas y es que se van incorporando a contribuir a ese ajuste a posteriori según se van produciendo las revisiones mes a mes. Neurria 2023ko maiatzaren 31 arte aplikatuko da. Donostiako udalak Antondegi mendian eraiki nahi duen surf parkearen proiektua eskuartean dauka. Olatu artifizialen 6 hektariako azpiegitura bat eraiki nahi dute Donostian, eta horren aurka hainbat eragile daude, eta orain hainbat zientzialari batu zaizki ere. Donostiako udalak Antondegi mendian eraiki nahi duen surfparkaren aurka agertu dira zoologia, biologia, ekologia, ekonomia eta beste zenbait alorretako katedradun doktore eta lizentziatu unibertsitario. 20 zientzialarik txosten bat sinatu dute Donostiko Antondegi muinoaren ingurumen balioa azpimarratzeko. Eta Wave Garden enpresaren olatu artifizialen proiektuak ekosistema horretan izango luken eragin negatiboa zohartarazten dute. Olatu artifizialen azpiegitura balio faunistiko aberatsa duen mendian eraiki nahi da kostaldetik 4 kilometrora. Antondegi Berdea plataformako talde kontserbazionistek eskatuta eginda txosten berri hau, eta bertan eremu horren ingurumen balioa jasotzen da. Inguruan dauden hegazti eta ugaztun komunitateetan jarri dute arreta, eta azpimarratzen da garrantzi handia duela tokiko eta eskualdeko korridore ekologikoen sarean. Txostenaren arabera Antondegik Atlantikoko landazabaleko paisaia konplexua du.
Bertan larreak, sega belardiak, zuaiztiak, eskaiak eta laborak daude, eta flora eta fauna aberatsa ditu. Azpimarratzeko bestalde azken 30 urteetan, Donostiak landa zabalaren azaleraren 40% inguru galdu dituela. Gainera eremu hori hegazti espezie askok atxeden hartzeko, elikatzeko edo abia egiteko erabiltzen dute. 117 hegazti espezie erregistratu dira, horietatik 46 ugalketarako hegaztiak, eta horietatik 33 espezie mehatxuen euskal katalogoan daude. Zientzialariek adierazi dute Antondegik balio handia duela korridore berde gisa. Bertute horien aurrean aditu horiek azpimarratzen dute enpresaren instalazioak modu objektiboan laguntzen duela landazabaleko paisaia hondatzen, eta biodibertsitatearen galera garbia eragiten duela, urbanizatu gabeko lurzorua lurzoru urbanizatua ordezkatzean. Txostenak azpimarratzen duenez, 6,2 hektareako azalera okupatzeak, sarbide berriak eraikitzeak eta instalazioa ustiatzeak oso modu larrian eragingo lukete. Gainera gogorarazi dute igerilekua eta haren instalazioak eraikitzeak zerikusia izango lukeela sarbideko komunikazio bideak egokitzarekin, inguruko ibilgailuen zirkulazio handitzarekin eta pertsona kopurua ere handitzarekin. Politikan berriz, Izaskun Lezaka euskal preso burlatarra baldintzapean aske gelditu da astelehen honetan. Ia 10 urte preso egon ondoren, Pariseko apelazio auzitegiak neurria hartu eta 3 astera. Parisetik Madrilera eraman dute eta bertatik etzeko bideari ekingo dio. 100 lagunek manifestazioa egin dute Baionan, Jon Jeix Unai gurekin lelopean, baki bideak eta bakearen artizauek deituta. Bi dira agendan gorriz markatutako datak, ekainaren 15 eta uztailaren 21. Egun horietan Frantziako justiziak Jon Parot eta Jacques Esnalen etorkizunari buruz erabakia hartuko baitu. Atzerapen horrek noski frustrazioa sortzen duela, haserrea jakinez sinestarazi nahi zaigula hemen arazo teknikoak baizik ez direla eta teknikoki ez zegoen arazorik eta arazoa horiek sortu dute. Estrasburgoko epaia nola aplikatu erabaki arte Atristain askatzeko eskatu du defentsak. Lehen aldia da, Europako giza eskubideen auzitegiak estatu bat kondenatu izana eta egon diren presioak medio, era guztietakoak, eta sententzia honek izan dezaken ondorio eta proiekzioa ikusita, arau guztiak hautsiz, Europatik bere aldeko epaia lortu zuena eta kalte morala jasotzera eskubidea duena, horren guztiaren aurrean, auzitegi gorenak, Europako epaiaren edukina eta ondorioak aldatu, ez da nahi inoiz ikusi, eta ez hori bakarrik berriz kartzeleratu du, hau ere ez da inoiz ikusi. Kultura alorrean, Peru Abarrategik irabazi du Arabako bertsolari txapelketa. Finalean, Manez Agirrekin buruz buru aritu ostean. Eskakizun txikitxo bat, aterako dut plazara, naizara maixota oion, ezten berdin behar bada, probintzi txiki honek du, bere
euskara, batzuek ahaztu arren, gu ere euskaldun gara, beraz konpleju guztiak doazela pikutara, ama berdinak erditu, baditu zazpi alaba, ama berdinak erditu, baditu zazpi alaba, merezi duen moduan, zaindu zazue Araba. Asteburu honetan, Igorreko jaiak izan dira eta bertan izan da 11ko lantaldea eta utzitako irudi eta elkarrizketa hoberenekin agurtuko zaituztegu. Besterik ez guraldetik gogoratu une oro aurkituko gaituzuela zuzenean aranaieran 11.eus atarian. Ondo izan. 2 urteko etenaldiaren ostean hasi dira Igorreko jaiak. Jai batzordeak ilusio handiz antolatu ditu aurtengo jaietako ekitaldi desberdinak. Gauzak horrela egitarauan aldaketak egin dituzte ahalik eta herritar gehienek jaiez goza dezaten. Jai batzordea berandu hasi zen arren festak antolatzen, inoiz baino parte hartze handiena izan du eta gainera 2019ko baldintza antzekotan egingarriak dira. Aldaketa nabarmenena herri bazkariaren egun aldaketa izan da. Bueno, beste barik, jai batzordea modu parte hartzailean funtzionetan dau, eta bertara proposamenak datoz, horrek dakar, gauze asko, edo, eskeletoa bera bardine izitea, baina bai dalkar, proposamen barriek dauzenean, proposamen horrik aurre eroan alizitea. Hauze proposamen barriek, egon gara urte batzu proposamen horregaz, da azkenean indogune da herrire bota galderea, da proposamen handiena izin de herri bazkariena. Azkenean ohitute egon gara beti guenetan izitea, eta gure izin dugu, azkenean herritar askok esan dugu, ia segaitik ez dugu zapatuen, joan aliziteko galdugu zen garen guztiek. Ostiralean arratsaldeko 7:00 txupinazoa bota zuen Kepa Intxaustik. Aurten parte hartzea handia izan dela nabarmendu dute. Jendea gogotsu dau, azkenengo asteetan, herrien zehar gai bakarra egon da, jaiek datozela, eta egiten da. Horrez gain, jaiak familia giroan gozatzeko aukera, hau da, ume zein helduentzako jarduera desberdinak egongo direla nabarmendu dute. Ekintze gehienak familian aldirelain, eta azkenean romeriepe bai umeak azaldu guzin, jokuek, dauz olimpiada bai gazteantzako bai, gero bazkariek edo paellak eta tortilla bai familien iten dugu, gazteape bai eta kuadriape bai, azkenean umeateko guzenak aprobetza egiten dugu aurikaz eta normalean urtean gara egunean eta gaue. Ekintzak izaten dire azkenean aurten adibidez umeak eta gazta apurbetu handiago bat direnantzako jokuek eta goten dira, normalean izaten da txikiago antzako, aurten gure egunez hartu da saku bardinean, gure egunez hartu da apurren hausiagoak, geratan dira purtsu eta erdizka, olimpiadatan ezin dire sartu, txikiek azbez, azkenean gure egune da jinkanak eta holango jokuk eta hori, purtsu eta nagusi gau hartzeako parte. Gero dauz lehiaketa gastronomikoa, dauz paellak lehiaketa eta tortilla lehiaketa bebaik, horrek izaten dire oso garrantzitsuek, hemen Igorreko jaietan. Parte hartzea garrantzitsua izanik, kuadrilek eta elkarteek zapiak margotu dituzte herriari kolorea emateko. Bestalde erasoen kontrako protokoloari indar berezia eman diotela aitortu dute. Jaien oinarria beti izin de parte hartzea, azkenean kuadrilek eta kuadrilen olimpiadak beti izin dire jaien zeharreko ari eroale bat, eta urten ez da gitxeago izingo. Aurten ganera, nobedade moduen, elkarte eta kuadrilek, zapiek margotu dauriez, eta herrien zehar, udaletxean, kulturetxeko plazan, txosnagunean bertan, kiroldegian, horrik ipinite dauz herriari kolorea emoteko. Kuadrilla berezik gazteanak barriek dauz, azkenean 2 urte egin barik egonda, datozen gazte horrik pilatu indire eta anak batera datoz, eta bestalde batetik aipagarria da nik uste dut, lehen behokiten izin dugu erasoen kontrako protokoloa, baina aurten beste buelta bat emon jako, eta horreri beste indar bereziago bat emon jako, bereziki horratzak gazte feminista taldetik eta nukatik. Erromeria eta jai giro alaian gozatzeko aukera datorren igandera arte egongo da. Espero dugu gogo horrik
ondo bideratutea eta danok ederto baten pasetea azken batean, jai batzordeak prestatu dauen egitaraua, albideratuten dau, modu bateko edo besteko ekintzatan, gure dan ekintzatan ondo pasetea. Importantzia handi monotzegu alaia iziteko dana, egoteko nahiko romeri, agentetan zeiteko dana, base paso guzen denboraldi gaz pasagune, azkenean gure gune da jaiek alaiek izitea, eta familien bebai bipasetea, azkenean umea bebai dantza egiteko eta dana, da saukiteko ordutegirik etzera joateko, erromeri epa dauz, disfruta baldira. Thank you.